Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arrastion eta ongetorri, zer moduz dijo azaroaren 20 euritsu hau. Gaur etxean gelditu behar baldin bazarete, gurekin gelditu, Saloa Telebista aukeratu eta disfrutatuko duzue. Gaur elkarrizketa bakarra izango dugu platoan. Julen Linazasoro kolaboratzailea etorriko da, ezagutzen ez baldin baduzue, hilabetean behin etortzen da, teknologia berriei buruz hitz egitera. Gaurkoan adibidez, interneten aurkitu ditzazkegun arriskuak aurkeztuko dizkigu, bai smartphonearen bitartez eta baita ordenagailuen bitartez, interneten orokorrean. Gero ikusiko dugu zer kontatzen digun Julenek. Eta aurretik betikoa, albisteak, efemerideak, agenda eta bar, goazen. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batetan 1953an, Scott Crossfield pilotu estatubatuarra lehendabiziko aldiz historian soinuaren abiaduraren bikoitzara heldu edo iritsi zen. 6 urte geroago, 1959 urtean, Nazio Batuen Erakundeko Batzar Nagusiak haurren eskubideen aldarrikapena onartu egin zuen. Haurtzaro on bat izateko ume eta nerabeek berezkoak dituzten eskubideak jasotzen dituen deklarazioa. Kaixo, ezagutu ditzagun azaroaren 20ko titularrak. Gaur goizean, Kolibin proiektua aurrera eramateko erabiliko den eraikina egoitza hartuko duen espazioa alegia aurkeztu eginda. Emakumeen aurkako indarkeria deuseztatzeko nazioarteko egunaren karietara prestatu den udal programa bihar asteazkenarekin azaroak 21 hasiko da. Haurtzaroko sexu abusuen gaia landuz egingo da. Hondakinen prebentziorako astearen baitan 50 ekintza baino gehiago izanen dira. Hondakinei buruzko foru legea onartu den urtean, entitate publiko, enpresa, gobernuzkanpoko erakunde, dendari, ikastetxe eta gizarteak Europak antolatutako astea ospatuko dute. Nafarroako jauregia ezagutzeko prestatu diren bisita giratuetaz disfrutatzeko izen ematepea irekita dago oraindik. Ostiral honetatik hasita abenduaren 1 arte burutuko dira, eta entzuteko arazoak dituzten pertsonek ere parte har dezakete. Otsailean Poktefaren deialdi berri bat irekiko da mugaz gaindiko proiektuak finantzatzeko, 4,9 milioi euro Nafarroari zuzenduz. Foru erkidegoaren gobernuak, Nafarroako gobernuak, informazio puntu bat eskintzen die diru laguntza hauek jasotzeko interesa duten entitateak aholkatzeko. Igandean, azaroak 25, Mikel Zabaltza gogoratuko dute omenaldi baten bitartez. Orbaizetako gaztea Guardia Zibilaren esku hil zenetik 33 urte beteko dira. Gaurko egunkarietako azalak eta Euskal Herria Irratiko webgunea ikusteko unea. Goazen. Diario de Navarraren titular nagusian, 4 bozketekin gobernuak maiatzean emango den hauteskundeentzako superigande bati ateak irekitzen dizkio. Azaleko argazkian hainbat epaile eta fiskal Nafarroako justizia jauregiaren aurrean pankarta batekin ikusi daitezke, lan baldintza hobeak eskatuz. Azpian izenburua ipini dute. Epaile eta fiskalek independentzia eta baliabideak eskatzen dituzte. Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara.
Lerroburu hau nabarmentzen da. 10 urtetan hipoteka ordaintzeko familien ahalegina 17 puntu jaitsi da Nafarroan soldataren 24%. Azaleko argazkian musikari nafar ezberdinak planetarioan ikusi daitezke musika planetarioaren 25. urteurrenerako izenburupean. Nafarroatik Euskal Herria mailara pasako gara egunkariaren bitartez. Lerroburu nagusian EH Bildu Urkulluri 2 puntu. Pentsorik gabe ez dira aurrekonturik izango. Gorago azaleko argazkiak orain presoak dinamikari erreferentzia egiten dio. Manifestazio bat ditu dute eta deiaren aurkezpenaren momentu bat erakusten du irudia. Izenburuak honela azaltzen du. Urtarrilaren 12an Bilbon eta Baionan batera. Hedabide Euskaldunen txanda, lehendabizi jo dezagun berria egunkarira. Goian iskin batean, Alizia hizkuntza miresgarrian izenburua duen edukia daukagu kultura arloan, eta hor Aliziak lurraldeen miresgarrian liburuko utxia ikusi dezakegu. Beherago ezkerrean, argazki txiki batetan migrazioan galdutakoen bila izenburuan daraman irudia daukagu. Horren ondoan zutabetxo batetan beste 3 eduki edo albiste. Hasteko ekonomiari dagokionez, Renault Nissaneko burua atxilotu dute irabazien aitorpenetan ia 39 milioi euro ezkutatzea leporatuta. Horren azpian iritzi artikulu bat, kultura politikoa eta atxikimendu soziala izenburua daramana. Azpian Bizkaiko medikuen 86% eutanasia arautzearen alde daude eta 71% suizidio lagunduaren alde. Ondoan, azaleko argazki nagusian, Angel Oiarbide gure esku dagoren bozeramailea ikusi dezakegu eta bere hitzek osatzen dute titularra. Loteslea izango den erreferenduma egiteko baldintzak nola sortu ikusi behar dugu. Beherago ezkerrean beste argazki batetan, hainbat elkarrizketa egin direla ikusi dezakegu, tantoa atalean. Horren azpian, orain presoak Leloa, Bilbora eta Baionara eramango dute urtarrilaren 12an. Eta amaitzeko horren ondoan, Iñaki Etxeleku Ikoiperi kazetaria elkarrizketa bat egin zaio eta bere esaldi bat paratu dute izenburuan. Usaia politiko berekoa ezen jendea nahasi da BBG-an. Denen artean behar izan dute egin. Amaitzeko, berria egunkaritik Euskal Herria Erratiko webgunera joango gara. Lan erregulazio espedientearen bidez 28 langile kaleratu nahi ditu Miasak, dio lehendabiziko berriak. Eta horren ondoan beste 2 albiste eskuinean. Volkswagen itxita izanen da azaroaren 30ean eta abenduaren 4, 5 eta 7an. Amaitzeko Mikel Zabalza gogoratuko dute igandean. Jarraitu dezagun aste honetako agendarekin. Aste eta hilabete, otsailaren 24 arte gaur barne Zitadelako Armaretoan Iruñean ez beti da ez edo no es no erakusketa ikusgai egongo delako. Sarrera librea da. Honetaz gain, gaur eta azaroaren 25 arte Nafarroako 20 establezimendu ezberdinetan Nafarroako tortillaren 3. astea ospatuko da. Gaur arratsaldeko 8etan Kondestable jauregian bertsolari gazteen emanaldia eskainiko da Bertsoaroa 2018 barne, sarrera libre. Bihar arratsaldeko 6:30etan Iturramako Zibiboxean umeentzako ekintza bat euskeraz ipuin kontalari baten bitartez. Kamixibai gailua erabiliko du eta sarrera doakoa izango da, baina aldez aurretik gonbidapen bat eskuratu beharko da. Horretarako, arratsaldeko 5:30etatik aurrera ara gerturatu Iturramako Zibiboxera eta doainik emango zaizue. Bestalde bihartik ostiralera arte Baluarte jauregian 9/8 merkatuaren 2. edizioa eskainiko da Nafarroako arteen merkatua. Amaitzeko ostiralean arratsaldeko 8etan Zentral Cafe antzokian Gatillazo eta La Kontra musika taldeek kontzertua eskainiko dute 15 euroko sarrerarekin.
Gaur zerua estalita egongo da eta euria egingo du batez ere eguerdi partean. Goizean ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldetik joko du. Temperatura nabarmen jaitsiko da. Asteartean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da. Prezipitazio txiki egingo du, noizean behin ertaina. Ipar-ekialdeko haizea ahul-bizia ibiliko da, temperatura jaitsi egingo da, minimak gutxi edo nahiko eta maximak nabarmen jaitsiko dira. Iruñerriko albisteetara pasako gara. Hasteko Berriozarreko berriak. Herriko Berriozarreko haur eskolan aldi baterako hezitzaile lanpostuan jarduteko zerrenda bat osatzeko deia eginda. Azaroaren 7an argitaratu zen deia edo berria eta hortik hasita 15 egun naturaleko epean parte hartzeko eskaerak jasoko dira. Aurkeztu beharreko dokumentuak eta baldintzak edo irizpide guztiak udalaren webgunean zintzilikatu den dokumentu batetan aurkitu daitezke. Honetaz gain Berriozarrekin jarraituz, herriak euskara ikastea diruz lagunduko du. Interesatuek azaroaren 30era arte beka hauek eskatzeko aukera izango dute. Berriozarren erroldatuta egotea beharrezkoa da eta deialdia udalaren webgunean kontsultatu daiteke, aurreko berrian bezalaxe. Berriozarrekin bukatzeko azaroaren 30era arte ere jarduera ekonomikoen gaineko 2018 urteko zergaren borondatezko ordainketa egiteko aukera izango da. Ordaintzeko tokiak eta bestelako informazioa edo xehetasunak udaletxean edota udalaren webgorrian aurkitu daitezke. Burlata herriaren txanda. Burlata azaroaren 25era batuko da. Hau da, emakumezkoen kontrako indarkeria deuseztatzeko edo ezabatzeko egunera. Horretarako herriak burlatak gaia lantzen duen programa anitza prestatu egin du. Atzo hasi egin zena Mustang pelikularen proiekzioarekin. Urrengo ekintzarako ostiralera itxaron beharko da. Egun horretan, hots azaroaren 23an arratsaldeko 8etan Burlatako kulturetxean, Mujeres con dos bemoles izenburua duen antzezlana eskainiko da. Sarrerek dagoeneko salgai daudenak 3 euro balio dute. Aldez aurretik gero lehiatilan prezioa aldatu egingo da. Eta Burlatatik Berriobeitira pasako gara. Berriobeitiko udalaren euskara zerbitzuak ume txikiak dituzten familientzat ziklo bat antolatu du Familia Gehi Euskera izenburua daramana. Honen barne edo baitan 2 hitzaldi eskainiko dira. Baita jolas eta jostailuen inguruko erakusketa bat ere abenduan. Hitzaldiak berriz azaroan gauzatuko dira. Lehendabizikoa izan ere gaur bertan eskainiko da edo burutuko da. Arratsaldeko 5:30 izango da Artika Berriko Artigune 2 aretoan. Iñaki Eizmendiren eskutik izango da urrengo izenburuarekin. Nola lagundu ahal diegu eskolako etxeko lanak egiten euskera ez baldin badakigu. Hori bai, gazteleraz izango da. Goazen orain Orkoienera, eta Orkoienen hau daukagu. Orkoienek ere azaroaren 25 ospatuko du emakumezkoen kontrako indarkeria ezabatzeko eguna edo jardunaldia. Gaia salatzeko ekintzez beteriko egitarau bat prestatu du pasaden astean hasi egin zena. Urrengo jarduera azaroaren 22an izango da, aste honetan, arratsaldeko 7etan Hiritarren zentroan. Forza Mayor pelikularen proiekzioarekin alegia. Bestalde 23an goizeko 12etan kontzentrazioa eta manifestu baten irakurketa burutuko dira Udal plazan eta egun berean azaroak 23 arratsaldeko 8etan kafe antzerki bat eskainiko da gazteleraz, libre tu, libre jo, askezu, askeni izenburupean. Bukatzeko Iruñerriko albisteekin jo dezagun Iruñera. UPN ezik udaleko alderdi guztiek erorien monumentuko kriptan grabatutako edo gauzatutako Asus Muertos dokumentalaren egileei elkartasuna adierazi diete.
Nafarroako parlamentuak ere azaroaren 12an solidaritatea erakutsi zuen pelikularen autoreekiko edo egileekiko, Carolina Martínez eta Clemente Bernard. Izan ere, udalak erorien monumentuko kriptaren erabilpena berreskuratzeko prozesua hasiko du berehala, espazioa ixteko eta honela itxiz frankismoaren aldeko ekintzak eta frankismoak utzitako biktimen humilazioarekin bukatuz, edo hori bilatuz. Momentu hauetan leku hau Iruñeko artzapezpikutzaren eskuetan dago. Bestalde gaur arratsaldean Mendillorriko auzoko bizilagun eta elkarteek Mendigoiti ikastetxe publikoan hitzordua daukate. Auzo foroen saio berri bat burutuko baita. Honetaz gain, ostiralean azaroak 23 merkatuen erruletak bezeroak sarituko ditu Ermitagaina, Santo Domingo eta Zabalguneko udal merkatuetan egindako erosketengatik. Opariak banatuko dira, esan bezala, azaroaren 23an ostiralarekin, goizeko 9:00 eguerdiko ordu 2:00 arte, eta arratsaldean ere, arratsaldeko 5:00 8:00. Amaitzeko, Kondestable Jauregiak Araba Sarea ikustezin emakumeak solidaritatea eta espioitza erakusketa hartuko du erresistentzia antifrankistan emakumezkoen papera nabarmentzen duena. Azaroaren 23an inauguratuko da eta abenduaren 16 arte ikusgai mantenduko da.